Kaixo, Aresmezan naiz, bortxaketa modiozko historia baten azalaren ilustratzailea. Eta pizkatxo bat hitz egin nahi nizuen azalaren prozesuari buruz. Hasieran bi aukera ezberdinak bidali nituen argitaletxera, eta elkarrekin batera erabaki genuen eskuarenarekin jarraitzea, ze pentsatu genuen indar gehiago zuela bestea baino. Nola liburu honek gai nahiko astunarekin lan egiten duenez, nahiko argi izan nuen hasieratik azalan nolabaiteko arintasuna isladatu nahi nuela. Horregatik zuri beltzez eta marra simple batekin lan egin dut. Batez ere nire intentzioa azala honekin izan da dena aldatzen duen keinu baten edo dena aldatzen duen keinuaren tentsio hori irudikatzea. Eta ere erasotzaileen intentzioak adieraztea eta baimenarik gabeko ukitzea eta erasoa egin baino lehen ematen diren pausuak, ezta? Eta horregatik esku horiek keinu hori egiten. Eta hori da kontatu nahi nizuena. Mila esker, eta ondo izan. Agur!